Astrid Lindgren 1907ko azaroaren 14an jaio zen Sueziako hegoaldean Vimmerby, eta 2002ko urtarrilaren 28an 94 urterekin hil zen Estocolmon. Batik bat, haur-literatura ikasi zuen. Haur-literatura ikasi baino lehenago hiriko egunkarian lan egin zuen. 2 urte ondoren Estocolmora joan zen bizitzera. Pipi Katzaluse izan zen berarik lanik garrantzitsuena, eta 95 hizkuntzatan izan zen itzulia. Datza asko gustatzen zitzaion txikia zenean. Bere lehenengo umea Lars, harrera familia batean utzi izan behar izan zuen 3 urtetan. Eta hona hemen Astrid Lindgren biharra.